Ariketa honetan daukagu gure komutazio zelula, baina kondensadore batekin hemen. Beraz, hemen daukagu DC bihurgailu bat, baina VDC bat lortzeko. Intensitate honekin erregulatu behar da, baina tensio finko bat lortu beharko dugu hemen. Eta ematen digute etengailuen denbora evoluzioa. Eta eskatzen ditugute gauza ezberdinak. Lehendabizi, etengailua zergatik ezin dira, zergatik dira osagarriak, komplementarioak. Bueno, biak itxita baldin badaude, zirkuitu laburra izan behar dugu. Eta biak irekitzen badegu, hemen intensitate bat daukagunean, pues intensitate aldaketa altu bat sortu behar digu, oso azkarra, tensio altu bat, eta ez dakit, berre edo txispazo bate sortuko zalako. Beraz, biak egon marko dira, bat da itxita eta bestea irekita intensitatearen bidea hau izateko, eta gero hemendik. Bale, orduen, beste neko galderak erantzuteko, pentsatu dezagun zer egiten duen sistemanek. Ematen digute, etengailuen sekuentzia hau. 40 mikrosegundo hau itxita, bueno, eta beste 10 mikrosegundo irekita. Beraz, eta VDC bihurgailu bat daukagu. Kondensadore honek bihurtu behar du hemengo tensioa, hemen tensio finko batean, VDC batean. DC bihurgailu bat, tensio konstante bat lortzeko. Honek nola funtzionatzen du? Holaxe, hemen irudikatu behar duan, lehen da biziko gauza izan behar da hemengo tensioa, oso garrantzitsua izan behar dako. Hau VA, eta irudikatu dezagun hemen, VA hemen. Eta hasi gaitezen hau ulertzen horrelaxe. Ia, VA, S bat itxita dagonean, hemen S bat itxita dagonean, da 15 voltio. Beraz hemen, izan behar ditugu 15 voltio horrelaxe, 15 voltio. Eta gero, S bat irekita dagonean, eta azpikoa itxita, hemen 0 voltio izan behar ditu. Hemen 0 voltio. Beraz, seinaleanek forma hau jarraitzen du, ia, horrelaxe. Gero, S bat itxiten denean berriz 15, 40 mikrosegundutan, berriz 0 izateko, eta ideia da, horrela jarraitzen duela, sekuentzia honekin, tak. Bale, orduen, galdetzen digute, ze tensioa izan behar dugu hemen? Bale, hau ez dugu beste modu batera ikusi, ez dugu kalkulatu intensitateak, eta hau ikusi nola kargatzen den, hau horrela ikusi beharko dugu. Hemen daukaguna, honek funtzionatu behar du pasabide basuko filtro bat bezala, bigarren ordeneko pasabide basuko filtro bat bezala. Beraz, filtro honen sarreran baldin badaukagu, hemen irteeran izan behar dugu, seinale honen batez besteko balioa. Bere batez besteko balioa. Eta zein da seinale honen batez besteko balioa? Da, integral guzti hau, zati, periodoa. Hemendik onutza integratzen badegu, integrazio guzti hau, zati, periodo hau. Edota hemen seinaleak laukiak birenez, esan dezakegu, pues, area guzti hau, zati, periodo hau, 50 segundo. Beraz, seinale honen bere batez bestekoa, balioa, hemen bertan jarri dut, VA, batez besteko balioa, izan behar da. Area guztia zati periodokoa, kasu honetan, area hori, igual, ezkerrago jarriko tia. V-aren batez besteko balioa izan behar da. Seinale horren area zati periodo guztia, 50 mikrosegundo. Erduen, area izan behar da. 15 bider berrogei, 15 voltio. Bider berrogei mikrosegundo, zati berrogeita mar mikrosegundo. Hau izan behar da batez besteko balioa, eta hau niri ateratzen zait, 12 voltio. Beraz, seinale honen bere batez besteko balioa, beste koloretxo batekin jarri dut, izan behar dira hemen 12. 12 voltio, hemen txe. 12 voltio. Eta hori da kondensadorearen muturran izan behar dugun voltaia. 12 voltio, honek funtzionatzen duelako, pasabide basuko filtro bat bezala. 12 voltio izan behar dugu kondensadorearen. Hemen kizkurduratxo bat izan behar dugu, honek intensitatea askatzen nahi du, honek hori balego bat konpensatu beharko dut, baina orokorrean 12 voltio izan behar ditugu hemen. Nahi bai, dituzu hau hobeto funtzionatzen ikusi, utzi nizkizuen LT espaitzeko simulazioakan argiago ikusi behar duzue. Aldatzen baduzue lan zikloa ikusiko duzue, batez besteko balioa txikiago dela, altuago dela, eta honek egonkortzen du balio hortara. Beraz, hau izango zen, kondensadorearen tensioa. Bale, induktantzian tensioa orain. Orduen ez egin beharko dugu, hemen eskatzen digute ere bai, VL, bai. Induktantziaren tensioa. Ia, pues aztertu dezagun hemen. Hemen VL. Ia ba. VL tensioa da, hau, hau. Hau itxita dagoenean hemen 15 voltio. Eta hemen ikusi dugu 12 voltio ditugula. Beraz, ez bat itxita dagoenean izan behar ditugu hemen 3 voltio. VL izan behar ditugu hemen 3 voltio. Hau itxita dagoenean, eta gero, hau ireketzen dira, eta hau itxi, hemen 0 voltio, eta hemen 12. Beraz, 0 ken 12, minus 12. Hemen izango genituen, hemen minus 12 voltio. Hau izango zen, VL minus 12 hemen.
Gero berriz, S bat izan denean, iru izateko, hemen minus amabi. Vale. Hau izango zen, VL, horrela jarraituko zuela. Zertxo bete eskatzen digute, uste dute zetze da, induktantzian, kondensadoren tensioa, etengailuak ezin dira biak irekita edo biak itxita egon, denbora berean, eta ze etengailu erabiliko zenituzke egoera honetan. Bale, egoera honetan, intensitatea positiboa izan behar dugu. IL beti positiboa izan behar dugu, badagolako kondensadorerik kargatzen, hemen hau hornitzen duen bitartean, intensitatea horrela etorri behar da, eta horrela Orduen nahikoa izan behar da, goiko etengailuan, S batean, MOSFET transistore bakar bat, S bat, izateko, eta azpian intensitatea gora doganez bakarrik, nahikoa izango zen diodoa erabiltzea. Egoera honetan, etengailuak horrelaxe konfiguratzen baditugu, nahikoa izango da. S bat seinale hau hemen konfiguratzen badugu, hauek funtzionatu behar dute, hemen ikusi dugun bezala.